bat guretzat txokoa. Mila musu txoko. Amaia, gaur egun familia eredu asko ditugu, ez? Eta zuek harrera familia izatea erabaki zenuten. Zergatik? Gu saiatu ginen gurasoa izatea, baina ez zen posible. Eta erratian entzun dugu kaptazio saioa familia harrera bilatzeko, eta, jun ginen, entzutea, eta... Gael zuekin dago, noiz iritsi zen Gael etxera? Urte batekin. Urte bat zeukala bakarrik? Bai, urte bat zeukala, eta orain maiatzan beteko du bederatzi urte, eta, pozik. Egiten dizkizue galderak, zuei? Bai. Eta erantzunak nolakoak izaten dira? Txikitatik bera badaki, osea, nire zabelean. Ez tala egon zure tripan, egia. Ez, eta, ama, osea, esan baietxo. Berak hori nahi du. Karo, beharra da. Bai, beharra. Ez, osea, nire zabelean ez. Eskerrak zure amatxori, osea, bizitza emateko, eta, zuk bi familia dakazu gai. Harremanik badu? Bai, harremana daka, familia handia daka. Zuek ere baduzue harremana familiarekin orduan, baina ez da normala. Ez. Normalean, famili biologikoarekin elkartzen dira leku konkretu batean, eta ez dira bakarrik egoten. Ez, supervisore edo supervisora badaka beraiekin, bizitan, gu ez dakagu supervisori, orain. Osea, ez da... Zuek libre? Bai, libre. Oso harreman hona daukaz. Bai, egun osoa... Amaia, haur hauek adin txikikoak dira, eta familietan daude gehiengo hauek. Baina noiz arte, ze 18rekin ja ez dira adin txikikoak? Ze gertatzen da orduan? 18 urteekin aukera bat da harrera familiarekin geratzea, beste aukera bat da familia biologikoarekin ezagutzea, edo piso tuteladoak, baina momentu gogorra da beraientzat, erabakitzea. Bai, erabakitzea. Beroa, harrera familien elkartea da. Bai. Gael egoten da, bera bezala, bizi den beste ume batzurekin orduan. Haur hauek badute berezitasunik, esan nahi dut, beraiek badute beste familia bat, egoera berezi bat badute, eta hori igartzen da? Bai. Galen adibidez, antsietate pila bat janariarekin, osea... Bai, momentu zoriontzua eta, osea, eta egoezina daka, osea, bera daka. Osea, ama desagertu zen eta hori da okerrena. Baina hemen dauka beste ama, Amaia dauka. Bai. Ikusten dut, Gaelek gauza asko eman dizkizuela. Bai. Zerk ematen dizu Amaia bizipoza? Iretziko jazu hemen, hartu?